zaudetenok, bai koruan zaudetenok, bai telebistatik ikusten ari gaituztenok. Inoiz egin aldezute akanpadaren bat, edo gutxienez mendian eguna pasa, imaginatu, Ernion edo Aradarren zaudete da, eguzkia sartzen ari denean, esterila batean, eserita eta zuen anai eta lengusuen artean. Zakit, txokolatezko bokata bat jaten. Eta momentu hortan, ez da zaigu ateratzen zen ederki gaude hemen esatea. Seguraski horrela sentotuko ziren Jesusen adiskideak. Bat-batean, Jesus antzaz aldatu eta bere lagun Moises eta Elias, esango nuke benetan gizon paregabeak agertzean, eta hor zeuden guztiak evangelioak esaten duen bezala hizketan. Ez zuten ezer gehiagorik behar, dena ezin hobe zegoen, eta pentsa dezakezute, beno, hau guztia ipuin bat dela, errealitatean gertatu ez den gauza bat. Ni gutxinez, nire lagun min batek horrelako aldaketa izan zuen. Efetako erretiroa egin ondoren, bai bere aurpegia, eguzkia, bezain distiratsua bihurtu zen. Edo, bizitza bat goitik bera aldatzea, hori behin baino gehiagotan ikusi izan dut. Eta hori, zergatik gertatu zen. Hau da, nola eduki dezakegu gure bizitzan horrelako zoriona eta distira. Jesusekin pertsonalki aurkitzen garenean gertatzen den gauza da. Bera gure bizitza osoan sartzen denean. Eta nire esperientzia eta mila gazteena ere hau izan da. Eukaristian parte hartzen dagoenean, konfesio edo adiskidetze sakramentura hurbiltzen garenean, eta anaiekin elkar maitatzeko elkartzen garenean, bai, esan dudana gertatzen da, egian bihurtzen da. Arrazoia ez dute, horretarako saiatu egin behar dela pentsatzen dezutenean. Karizma, ongia betetzea eta zorionera iristea kosta egiten zaigula gogoratzen digu, horretarako dago. Baina, pentsatzen zuen, zer ez zenuke egingo koparen finala gutxinez ikusteko. Eta hori, egun bateko poza da. Baina, begira, senide maitiok, edizan gogoratzen den zuen adinako neska batek Jesuseko Teresa alegia erakutsi zigun jainkoaren poza eta pakea betirako dela.